Hegoaldeko tren saihesbidearen proiektua gelditzea. Gelditzea, ba, hainbat arrazoiengatik. Lehena eta garrantzitsuena da, bueno, Barakaldotarrentzat egingo dion sarraskia ekologikoa eta sarraskia auzokideei, Gorostizako eta Kastresanako auzokideei. Proiektu hau Lindaneko Segaren goitik eta Zabortegiaren goitik pasatuko zen, kriston garrizkoa sortuz, eta gero biaduktu eran gurutzatuko zuen Gorostizako aran guztia. Berriro, Zaziburu mendilerroa zeharkatzen, zuloa egiten, eta Kastresanako auzokidei ere bai kristongo kaltea egiten. Zehatz mehatz, gaur aldarrikatzen ditugu lau puntua, ba, bueno, hauek izango ziren, ez? Proiektua, bertan behera gelditzea eta herritarren parte hartzea, bermatuko duen eztabaida prozesua martxan jartzea. Gorostiza eta Kastresanako aire ibilbideak errefusatzea. Proiektu hau lantzeko udal mailaren premiazkoa deialdia. Eta Barakaldotarren iritzia jasoko duen herri kontsulta egitea.